Honela definitzen dugu gaurko hitza. Urpeko betaurreko, izena. Pluralean erabiltzen da, urpeko betaurrekoak. Urpean ibiltzeko prestatutako betaurrekoak. Ondorengo sinonimoa erabildezakegu gaurko hitzarentzat. Itxaspeko betaurreko. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Arkaitz Kanoren itsasoa etxe barruan liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Jorge sinetsita zegoen bere etxeko sukaldea itsasoa zela. Sukaldeko horma zuria eta urdina zen, urdina erdiraino eta zuria hortik sabairaino. Horregatik sartzen zen beti Jorge sukaldera gosaltzera urpeko betaurreko eta guzti. Sinetsita zegoen etxeko sukaldea ozeano bat zela, bere urgazi, bere irla eta bere itsasontzi piratekin.